dago urrunera joan beharrik inguru politak ikusteko. Duela pare bat urte, Etxebarriko udaleko inguru giro eta euskara sailek Etxebarri oinez proiektua jarri zuten martxan. Europar jardunaldien baitan antolatutako ekimen honek ariketa fisikoa sustatzea eta udalerriaren historia eta ingurune geografikoa ezagutzera ematea du xede. Horretarako, Etxebarri inguruan zailtasun eta bide ezberdineko 3 ibilbide prestatu dituzte. Europar jardunaldiak foru alduntitik urtero antolatzen direnak badute gai zehatz bat urtero eta aurten paisaiak dira. Etxebarrin proposatu ditugu orduan ibilbide batzuk eta ibilbide horien bitartez Etxebarriren paisaia desberdinak erakusteko helburua, ezta jarri dugu. Azken batean helburuak batzuk dira, ezta? Osasuna izan daiteke esan dezagun helburu nagusia, baina ibilbide hauen bitartez nahi izan ditugu beste helburu zehatzago batzuk ere lortu eta ibilbide bat bereziki, sustarretik oinez ibilbidea deitu duguna, ertaina, distantzia aldetik edo luzera aldetik, 7 kilometrokoa, bereziki horri eman diogu kutsu edo hildo historiko eta toponimikoa. Beraz, ibilbide hori egiten duten herritarrek topatuko dituzte bai historian, bai toponimian Etxebarrin dauden toki edo gune esanguratsuak. Ibilbide luzea, esan dezagun, udalerriz gaindikoa edo udalerritik kanpo ateratzen zaiguna, ia 10 kilometrokoa, eta, esan dezagun ez dela edonorentzako, baduelako bere desnibela edo zailtasuna, ez da, 400 eta 500 metro ingurukoa. Eta ertainak aldiz badu erraztasun pixka bat handiagoa, 7 kilometrokoa da, eta zailtasun ertaina esan dezagun. Gero badaukagu ibilbiderik lauena edo errezena eta hiri ibilbidea da. Hiri ibilbide honetan adierazi nahi ditugunak dira herri barruan dauden puntu esanguratsuak eta nolabaiteko lotura bat egin dugu haien artean. Guztira 4 kilometrotik gorakoa da. Gaur asmoa da apur bat proiektuaren berri ematea herritarrei eta saltzea nola markatu ditugun 3 ibilbide apur bat helburu doble batekin, alde batetik herritarrengan bizimodu aktibo bat eta ohitura osasuntsu bat bultzatzea eta bestalde inguruan daukagun ondare naturala eta kulturala ezagutzara ematea. Orain 21 ingurugiro gaietan berezitutako enpresa arduratu da Etxebarriko ibilbideak seinalizatzeaz. Pixkat herritaren jardura fisikoa sustatzeko, politika asko esaten dute ibilbideak seinalizatuta baldin badaude, jendea gehiago gonbidatzen duzula ibilbide horiek egitea. Orduan arduratu pixkat ibilbide hauek jendean eskuragarri jarri eta seinalizatuz, mendi ibilbideak errazago izan daitezen danontzat. Beti zure herriko ingurua ezagutzea gauza positiboa dela, eta Etxebarrik dituen aukerak Bilbondoan egonda, nahiz eta Bilbondoan egon, inguruan ondare natural oso interesgarria dauka eta ibilbide hauekin helburua da pizkanaka jendeak bai toponimia eta bai ondare kultura eta naturala ezagutzea, gertukoa. Eguraldi kaskarra ezen oztopo izan, eta hainbat herritar bertaratu ziren ibilaldiei ekiteko gogotsu. Alde batetik nik Etxebarrin bizi naizelako, eta bai lan egiten dudalako. Orduan banekien ekimen hori egingo dela, eta normalean igandetan ibiltzera noa. Igual Arrigorregaraino edo, eta gaur pentsatu du, egingo dute ekimen hau. Eta, sorprenditu nau hori zenbat jende etorri den, naiz eta eguraldi txarra izan. Duela 2 urte hasi ginen, markatzen zeuden Etxebarrin zeuden bideak, ezagutzeko eta batez ere izenak galtzen ari direlako,
ez daudelako markatuta eta gero herrietan, kaleetan ez dira erabiltzen. Eta hortik hasi zen eta aurten ipini dute ja markatuta lehen entzun duzuen bezala. Eta hori eguraldea hobera joko duenez, nik uste dute animatuko dela jendea horrelakoa egiten. Ibilbidez gain, ohitura osasungarriei buruzko hitzaldia, herriko paisaien argazki erakusketa eta Gu gara Etxebarri bideo proiekzioa ere antolatu dituztet. Gu gara izeneko bideo proiekzioa da eta hor ikusi ahal izango ditugu duela hamarkadak Etxebarri, inguruko beste gainontzeko udalerriak bezalaxe, kanpoko hainbat biztanle jaso zituen herria da. Eta duela hamarkada batzuk hemen bizi izandako jendearen testigantzak batzen ditu. Horrekin uste dugu osatzen dugula Etxebarriren irudia. Hau da, bertoko toki izenak, bertoko ohiturak, kanpotik etorritakoenak ere, osotasun batean udalerria ezagutzeko aukera ematen du. Azken batean da jakiteko pixka bat aurei galdetuz nolakoa zen duela gehiago 60 urteko Etxebarri nola aldatu duen, ze gauza zeuden ala ez, ze momento politikoan ebientzat esan nuen oso latzak zirela, kutsadura eta horrelakoak, eta Etxebarri alde batetik pasatu zen ja orduan, herri, nik ez dut esango baserriko herria, baina bai baserritik, nahiko baserri zeuden tokiti, industriala totala, ez?